Bueno, Gurutzetaraino etorri gara gaurkoan, Gurutzetako ospitalearen atera. Lehenik eta behin gure babesa agertzea osasungintzako langile eta profesional guztiei. Hiru ideia ere nabarmendu nahi ditugu gaurkoan. Lehena, pandemiari ezin zaiola soilik neurri murriztaileekin aurre egin. Neurri murriztailez gain, inbertsio publikoak behar direla, zerbitzu publiko guztiak ere indartuko dituztenak. Eta gaur dela eguna, inbertsio publiko horiek ez direna egiten ari. Bigarren ideia, ezinbestean behar dela politika publikoen errotikako aldaketa bat. Ikusia dagoelako nora ekarri gaituzten azken hamarkadetan egin diren politika neoliberalek. Ikusia dagoelako kapitalaren eta irabazi pribatuen logikak agintzen duenean, privatizatzen eta prekarizatzen denean, eta instituzioek berau zaintzeko ardurari ihes egiten diotenean bizitzak atzera egiten duela. Eta hirugarren eta azken ideia, horretarako guztirako gure herriak burujabetza behar duela. Behar dugu gure buruen jabe izan, erabakiak gure kabuz hartu ahal izateko aukera, botere politikoa, jendea babestu ahal izateko.